Bueno, gu bere garaian konstituzio honen aurkako ginen eta urte hauek igarota gero gaur ere gauza bera esatera gatoz. Hitzaldiaren eta eztabaidaren zio nagusia da aldaketa behar duen ala ez eta pistan da aldaketa behar duela. Baina aldi berean ere bistakoa da aldaketa hori gertatzen ez baldin bada ere hori gertatuko zain ezin garela geratu herri honetan aurrera egiteko eta hori da nik eztabaidan mai gainean jarri nahi izango dudan alegia hobea litzateke Euskal Herriarentzat estatu bat izatea demokratikoa dena eta gure erabakia eta hitza errespetatuko lukeena eta hori konstituzioaren erreformaren bitartez egin litekeen zerbait da gaur gaurkoz ukatu egiten duelako aukera hori baino ez dago Espainian gaur egun gehiengo nahikorik horren alde egingo duenik are kontrakoa guztiz kontrako iritzia duena eta beraz bistan denez jarraituko da Espainiatik Euskal Herria ukatzen eta Euskal Herriari bere hitza eta erabakia ukatzen eta orduan galdera da zer egin behar duen Euskal Herriak eta beste 40 urte itxaron behar duen edo beste zerbait egin behar duen eta guk uste dugu herritarren gehiengoak erabakiko duen bidetik, baino bere bide propioa egin beharrean dagoela herri hau, benetan bere etorkizunaren jabe izango baldin bada. Eta horren inguruko hausnarketa da nik jarriko duan amai gainean, konstituzioak erreforma behar duen galderaren aurrean. Bueno, nik uste erreflexiorako gune polit bat, azken finean presiorik gabeko elkarrizketa, leiala eta erreflexioa ez. Zergatik, ikusten dugun bezala, hauteskunde espainolak eta gero da gertatzen ari dena gobernu bat ezin osatuik eta horrelako egoera da gobernu batek ezin du konstituzio eraldaketa bat nolabait parez pare aurrera atera ez. Horro, bueno, baina nik uste pixkanaka eztabaidatzen hasi beharra dagoen gai badala eta guretzat izango da, bueno, bakoitzaren ikuspegia eta elkar ideien trukaketa, jendeak ze iritzi dion, polita izango da, polita izango da. Iniziatiba polita iruditu zaizu Aste Errepublika honetan antolatu duten hitzaldiena? Bai, oso interesgarria, bai gaurkoa, bai osteunekoa, Audientzia Nazionaleko magistratua hone etorriz. Horren egia esan da, bueno, eta beti, beti ikuspegi reflexibo intelektual batetik oso interesantea antolatzen da, eta gaur hemen hau planteatu izana interesgarria da. Orain falta dana, ea jendea etortzean, eta baita ere, jendearen parte hartzea, reflexioa, eta gora di joan, ez? Guk argi daukagu konstituzioa aldatu egin behar dela, 70ko hamarkadan akordio batera iritsi ziren zenbait alderdi politikoak, baina akordio hori zan nahikoa oraingo egoera politikorako eta aldaketak behar ditu. Aldaketak arlo sozialari dagokionez noski eta baita arlo territorialari dagokionez. Eta nola aurreikusten duzu hitzaldia? Bueno, interesgarria izango da, ikuspuntu ezberdinak ikusiko ditu, eta nire ustez, eztabaida nahiko aberasgarria izango da. Aste Errepublika honetan, hainbat ekintza ezberdin antolatu dituzte, bistazo bat eman duzu, zer iruditzen zaizu egin duten egutegia edo astekari hau? Ba, zer gutxi ikusi dut, hala ere oso polita, positiboa eta aberasgarria iruditzen zait olako mailak eta eztabaidak antolatzea beti hiritarrei begira baita beraien parte hartzea sustatzeko eta beharrezkoak diren debate hauek edukitzeko aukera izateko.